abstraktua da Euskal Xarmak joa. Nik aurreneko eta bigarrengo Euskararen Jatorriako biltzarretan parte hartu nian, eta orduan pixka bat egin nuen bide bat bezala. Orduan hau da, jarritzea edo ez da. Egin dut amentza bat, nola nondik noa joan, eta orduan irakurtzeko gunez eta ikusten goea kontua doan. Hor da, akizun zegoek ere. Orduan, euskara eta hizkuntzen garapena. Uste dugu, esaten duten hizkuntza garapenin daudela, eta hori konsensibio bat zena ofizialtasun nahi, ez? Orduan horrekin hasita, jarrerak izan, euskararen jatorria ulertzeko, beharrezkoa da hizkuntza bere sakon aztertzea, ez? Hizkuntzaren atal guztiei dute bere garrantzia. Hemen ikusi dugu bat homonimia, bestea, hizkuntzi duten kontu da. Baina, hala ere, izan daiteke izan horretainen pronombreak eta aditzen egiturak osatzen duela hizkuntzaren muina. Hizkuntza bera da, harremaneako tarteun, tresna, eta muine hizkuntza bakoitzena da, nik izan dugu aditza. Aditza horretan baduen duazte bat pronombreak. Euskararen aditzak beste hizkuntzatkoekin alderatu eta azter daitezke. Eta horren bidez, antzeman daiteke bai erderen, bai euskararen jatorriari buruzko hainbat aztarna eta lotura posible. Handitzen azterketari ekin aurretik, zarrera txiken dut ez? Beharrezkoa iruditzen zait euskarari buruzko eztabaidak uste eta sinismenetik aldean. Alegitek osasko iritzileetana eta benetan zer dan bereiztea kontroletan. Hona da iritzile izatea, baina zenbait gauze balide zehatzak. Zenbait da zehatzagoa mugatu gu, irutzat garrantzitsua da Euskaldun ontzat eta Euskararentzat. Horren ordez, egokiagoa da Euskaldun guztientzat ulergarriak eta partekargarriak diren ikuspegi eta irizpideetan oinarritutako adierazpenetara mugatzea. Orduan, ikusten jungo da, hemen ite dugu, aditz arruntegia hizkuntza guztietan joan da etorria bidez. Orduan, joan da etorri ikusten badu, erderaz, ir, boi, bas, ba, joera hori dake. Uste dugu, ir eta boi zenide kasuan duten batez. Hori ikasi dut berda, ez? Hori izaten, beste adez batzuetan gertatzen da, yo kabo ahi, izate dugu batek, eta, se dice kepa, yo kepo ahi, no kepo. Ikasi dut berda, ez? Ikasi dut berda, ez da logikarik. Baina, nola da. Orduan hemen, irronekin ikuste dugu, bat, fui adibidez, oso motzen gaur, orduan baten ez maten. Hau da, mutxur da ez. Fui bat ere ikuste dut dela, aditzez, izanen aditzez gure. Zer, fui, ez? Eta, fui a casa, fui de la servitarra, ez? Eta zer fui hori, euskaraz, diferentea dira. Estia. Orduan hemen, imperatiboan esaten, ve a casa. Y ve lo que hay en casa. Nola? Verbo berrere bada be hau. Hori normala ikutzea egu. Be hori ene bajatzea egu, eta aquellos ven una cosa, ven, del verbo ver, ven aquí, ven, verbo venir, ven. Eta, venir, hau ez, yo, ven, go hau da, yo, ven, yo. Forentzea. Transkripzioa euskarara izan zen. Zatoz, o ator, ni, zaten du hemen, izango gaitu ez, ator, joan. Hemen benirren, ator, joan. Eta ikurretzen da? Bai. Orduan, joera hori ikusten dugu euskaraz da, joera, euskaraz, gaztelanian hori egiten du. Orduan hori ikusi dugu edozein hizkuntzetan. Edozein hizkuntzetan hartzen dugu hori, eta hori da, ez da nik
inventatzen da zerbait, bakutxea du, eta orduan inglera pixetezatzu edo honekin, to go, I go, you go, ikusten dugu, infinitiboa, ikitzen dugula bakarrik, ez du konjugatzen. Jo bin, ni joan. Eta hemen berri izaten du honek, tu ir, tu ir, usted ir, eta ustedes eta vosotros ir. Osa, tanak, honen txekin bakarrik. Eta hemen ikusten dugu, to come izaten dut zen. Hori, bezez ikusten dugu. Come eso, ¿cómo se come eso? To come? Baina, pakilea hola eratzen dut da, to come. Baina, eta aiko, eta hori, euskaldun batek ere ikusten duzi dauke. Ez, euskeraz, zera, G eta C, K, egiten baina, ez dut C egiten, eta K-ren, ez? To go, mi, homez esaten nahi da, Juan, mi, to go, mi. Orduan ikusten dugu hemen, da hola, joko guzti hau hizkuntzen, berrerekita. Hor, aturketa bat egon da, nola ala hartu dute joera batzuk, hori utxien dugu, hori gehiago juti dago, uste dugu joera horretan. Horretan, euskera alden hizkuntzen dira eta pun, izate dugu, baina bakiko joan dela dala. Hor hartu dute ez, pun nintzen, ni, noa, i, oa, bakutxe gartzen du oa. Atxe hori genite dago, epinien dutelako, baina bakiko oa dena. Haima, joitu. Ikusten dut, horrek logika bat dula, eta torr honekin, torr, ene horrekin eta horren aldeak, ikusten dut, daukela berezkotasun bat. Osea, ezin du izan bestera batea, eta hortik gazterea eta tatxe dugu, adiztana ez. Euskera, batue, esango dugu, bateratue, esango dugu gehiago batu, baino gehiago bateratua. Eta da, sintetizazio bat edo, batekoz beste egokiera baten egina. Bertzen da hori? Orduan, baliagarri da ikusteko hau. Orduan horrekin beste argazkiren esango dugu. Bueno, bestela erone pixik. Hemen intaketen alde, nik, gaztelanian infinitiboa ez dator bat urrain aldeko formekin. Uste den dunez, horrek hortan, gero ikuste jutiak ez igual gainetik pasaingo dugu, baina gero fui eta zer aditzaren ere badago gio. B imperatiboa ber aditzaren forma ere bada. Ben eta benir aditzanera da, ez? Baina ber aditzarekin ere lotura du, erabileratan. Eta gero esanetan hori ez, ikusi badakela, osaketan, benir aditzak eta etorrik nola dauden osatuta, ez? Jarraiken dut, inglesa dago izan den. Oin, hau ikusiko dugu, netzako hau da nik aspaldia, zertak egiten da. Eta hau dut pasain dut, igual hobeto zen, ez? Gero nahi dut egiten. Euskaraz aztegea, izen ordenekin ni hartuko dugu gari, nik niri, hor dakigu horiek euskaraz dakigu zeneku hartzen duten. No, eta hori da, nominatiboa, akusatiboa, datiboa, komplementu directo, dokumento directo, euskaraz hori behar dauk, ez dakegu jakin berrik, izen berezinik. Orduan, hortik enazita, ikuste dugu erderaz, jo hau, juten dala aldatzen, ez dake ergatiboa esaten dira hori ez. Eta hemen ikuste dugu, ami, o me, me han traído. Baina hori ikusten dugu baitere, joera honetan, a mí, me han traído a mí un libro. A mí hori orduan da, latiboa. Me han traído a mí, izaten da honen, ez harrapatzen baina euskera bai, ez? Liburu dakarri didate, a ni, garen haute. Erderaz hori, oin, lehen eskolan esaten zutenean, asmatu inbertzen duen ez, hau, kompletu ditua. Oin kontuan ez, indirekto. Orduan horrekin ingleraz, berriz, ai, ikusten du ja, ai ipintza du, hiri jartzeko. Ai, izaten dut eta mi, baita ere, sujeto moguan
me too, zen ari esan jo, también. Ez? Hon bi joera daude, jakinin berda, baina ez dute atzematen. Zergatik, ja ikasiko oso bat. Zergatik iztak ebe, eta gero tu me. Oso, eso, me eta me egiten leku berdiek egotela. Ingelera izen, beste izen, ordo dut. Baina, gero euskera zute gamen, aurrera, eta ikuste dut izanen, jokatzen duela izez, naiz eta aiz. Ni naiz, i aiz, hemen ez ekini atxen, hemen, aiz. Ego nekin berri nago, argo. Nio, jute galdera, pa, eta bide. Zer, soy, eres, seres, ikustu hor, hemen ere, pasau eta hemen estan, estoi, gaztelerak badake zerbait, ikuste jo gau, konjugaetea. Ingo bera. To be, aian, biluak, hau betza, zemat, era, izan izazkeen, ondorenien jarrituko hitz egin. Baina, normala erutzen da hori. Eta gero hemen ere, da berdina da, bat eta besta berdina dira. Orduan hor, ikustu dugu, hemen jarri dut, hau ez dugu hainbeste ezagutzen da behatik ez dakit latinez nola da abesti da. Baina uste dut, idatzi dut da. Baina hemen, esaten dute, ese dala, izan, eta zun, zoi. Baina, haure bai, estar. Hor esate be, estar naturela o estar hori, un verbo que quería decir, estar de pie, o la cosa. Eta, orduan, hau dakeu, hau da motxurre, abiz guztiena. Eta pronombre guztiena. Eta hori ikustiak gau, edozein hizkuntzetan, neurri gara, euskera. Euskera, eta hon bezetan ikusti dugu kontu asko. Bat ze aurkitu nuen, ja honekin horak paukik nuen behar, ez da duzen nuen. Begirean izela, hebreeraz batekin, zekilenak egin dara uste bat, hartu nintzen, ez dutela naiz eta nagorik. Ez dute, indikatzea presente de indikatibo, orain aldia. Hortaz asko itxiti dago, erdera eskube presente dotean, Baina, momentuetan, hortaz ez dute. Ez dute, eta ero hartu txegin banan etxe. Arabierak ez. Aldik esaten dute, ni hemen. Ni papa. Oye, vale. Punto final. Eta, latinen berriz, zera, hori bazke, aldik ez. Eta erusira bezala beste, erusira ere ez dauka. Indonesiak ez dauka. Bagaz, zera, gero balin hango hizkuntzan, balin ezin da. Ez dauka, hoi, aki, zera, edorraren hasi, eta ikustean gauza, ikusten dana da. Ez da, suposak eta bani egiten dudana. Orduan, honekin zen nahi dut, ametan, atean dut, azkeneko, zera. Ze ikusten da guzti honekin, ez? Horrelako alderak hizkuntzan egitura eta bilakaeraren inguruko hainbat gogoeta egiteko aukera ematen dute. Honek ematen du aukerie dana estudiatzeko, gauza asko. Hemendik ateratzen daudena dira. Euskarak izen ordak eta ari sistema egituratu eta koherentea du. Berezko barne logika batean oinarrituta. Berez joera badago, nor guztia duna, besteak abizdana trinkoak eta berez. Bere joera baten oinarritua. Hori dela eta balizko aurrekari edo jatorrizko aztarnak bilatu behar badira, euskararen baitan bertan aurkit daitezkeela esan liteke. Ez da geuzari junberriken sustrato kompros baken dide, gauza, txiki jenetapiken, betik betetzen nahi dalako aditz guztile. Guztile. Dut esaten duten eniego tet. Gerdin da, ja, lika naguset bat du, zen aie, eta diot. Eta manu behar bizkion, eta zatzaizki,
eta bestea, eta abar, eta hori ezin du bestera batea izan, batakoz beste baten dala. Eta ikuretzan hori? Beste hizkuntza askok, aldiz egitura irregularragoa eta neurri handi batean buruz ikasi beharrezkoa erakusten dute. Zerrek ere, inbeleraz, jolasak egiten dituzte, idazkerakin eta esaten denakin. Absurdo da euskeraz. Baina gure absurdo behurteko gauza askotan araue jartzen, gauniei eta besteai, utzi bakutzi ateatzen dure. Izan nahi ez, askatasunen hori gure baina. Hizkuntza horietan, erderatan, apurketa eta berreraiketa prozesuan ondoriozko birkonposaketak antzeman daitezke. Ingelesen eta beste zenbait hizkuntzetan, gainera, hizkera eta idazkera ez datoz beti bat. Hori guztien da, akatsa handio bat dutela. Badakite nonbaitetik hau bi dala, to be, baina, zan bi, baina, ikusten da, hauek jundila, daudela berrozote, berriz osatu diet. Eta hizkuntze batzutan, nik hori ikusten dut, gaztelerak eta ez dute hainbeste apurtu, baina beste hauetan, hauek daude oso apurtuta, igual bi aldiz. Zantzu edo zibilizazioak eta, zibertaz ezkibun, biziontan. Eta zer dituzu anglosajoia, orduan direla horrelakoak, haren desberdinak... Beste hizkuntza gehienak, danak. Danak, jo, geni, pelikula indiluna ez? Hori gehienak hori egiten dute. Indilu, igual, inglesa baina gutxillo egiten zuten hori. Jo, geni, jo, ama, I love, you love, he loves. We love. Hori da absurdo bat, ez? Latinak ez ditu izan eta egon aditzen arteko bereizketak euskerak egiten duen moduan adierazten. Horren arira pentsa liteke halako bereizketa semantiko eta gramatikal sakona ez dela erraz sortzen denbora laburrean. Eta beharrezkoa izan ez den testuinguru batean ere, ikuspegi horretatik, gaztelaniaren eta latinaren arteko harremana berriz aztertzeko aukera planteatzen da. Zestan nahi ditor. Latinek hau eragile badu, beti. Ezin da egun urtien atea. Hau, ezin da naiz eta nago bat bereizi hori, guz gehiago hartzen zenbaten dugu bereiztasun ematen duen horrek. Jende bitena ez da bizi itxo, ez du naiz bat. Naiz honen bitu, nola osauta. Zemat urtetan atalik dago. Hortik iritxaleke euskera duen aditz, izen ordain eta aditzen. Hitzek duen goitu gugoz. Hori osatzea. Zein da? Zer badago da berdu. Edo zer berdu, edo zer bau. Nik oinarte hokitan lagun honena azken goleratan izena ChatGPT galdera egiten giri, adibidez, eta are nabarmen baten pantalla sortetak esan zen, el euskera es muy primitivo, pero es muy hiperrevolucionado. ¿Cómo es posible que sea hiperrevolucionado si es primitivo? Beste etxatuzuna, galden egin inglesako lako batek ikusirik nolak bere aditzek eta ari informazio bat ezonek behar justia garatzen informazioa, txartzen hori. Besterik, nik gutxi izatet, baina behar, orduan esan zian, zinezko du, inbelerak euskera bezalako adietan sortu, normalidade. Hori, berko luke, linguistaren bat ateatzen duena eta gero erakutsi jendeari. Osea, claro, gelditzen zen, ezin du, nik ikusten baldin zer duen euskerik horrekin,
ezin du, ChatGPT-ketara ezin dut jan hori. Nola? Orduan, ze kontradizio hori jartzen dute. Orduan, nik zuen bakarra esaten dena, honek euskarik ezin du euki, ezin du izan, zerbait lehenagokoa. Eta beste gauza esatezuna zen, eta danak esaten dutena, linguistak eta filologok eta horien esaten duten, hitz handiago batzutatik murrizte juten dela, ez? Betit edo beren amera jakuntzen, ez? Zenbait herri adibidez, angu, lehen esan dut, angu zer da, anguren. Osea, guk azkin goiek, ez? Euskaldu bizkietolan deniko gita dianak eta karbaik edo, zer da, ez? Ezin joera da azken. Zaten dute, hitze luzie ezin, baina azkenin bukatu izaten, ni. Eta gero bukatu, abai. Eta, hemen ikusten nola bukatzeko jau, nola dara borobile jarreta hau. Kentzen bali baino, ene, zer genitzen. Ide forma guztia. Ale gehien, goinek hor, mendi atatzi daude, sepilloak dela. Hori, zina naio egin lezakit hori. Osea, adiz guztietan, eta tani, enek entzen duenean, bigarren hor, pertsona. Badaude, esabatik okerrak edo esan gonduna dote daudenak euskeraz, baina, orokorri nago ikus dezakegu dela horrela. Punto final. Ez dakit beste. Eta orduan esatik, omenuan, oso ondo, lehen esaten nuna, zean, bat ematek egiten bali mogu, suposaketa bat, nik besti egiteak, baina, ni jo dola, suposaketa da, ez. Eta, nik gau, hori ez dago aman semeik sortu gonik hizkuntza baten. Ez dut dut beste baten, ezin da sortu. Eta hori gaina, erdaldun batek ezin du harapau, itxikatu. Ikasteko zaila da. Orduan, nabarmen etzako etxean da, euskarik ez dut da, euskarik da. Eta izen bat egitxekotan, aurreneko euskara itzari etimologia jarri zituen jarriko nukenik. Ez dakit dakizuen, aurreneko idatzitzen euskara buruzko etimologia. Lehenengo idatzitzen da, mila xiren da zazpizen egiteute dago. Ezaten dut dala, euskorik indake gabe moguen, juten danik altaketa hori, ez da egizien zatuko linguistak, baina altaketen da, ez? Bage eta benetan. Gabe esaten duen hori da bage, ge bukera zilako. Eusk horrek ere, geusetik endatorrela dioarek, esaten du, geus era, zer da? Izabien, eta gizakion, geure kabusko benetako era, bizitzeko era, itxeteko era. Eta kitxo, nire nataleko.